Azkenean da negozioa, diru publikoa poltsiko pribatutara joateko negozioa, eta gu guztion kontura gutxi batzuk aberasteko. Eta hori da labur esateko guztia, ez? Eta hori da gaua. Horregatik, demandaren zergatiak lehenengo aipatu dut argazkiak oin handia montzean, jarri genitulako iraun buelta eman geniolako, ez? Instituzioak jarri genitulako enpresan gainetik. Eta batez ere, eta nik uste dut importanteena, eta hemendik atera behar dugun ondorioa dela gauden zera guztioi dela, hori ez, diru publikoa poltsiko pribatutara joateko, eta batez ere dela abisan da antes bat, ez? Alorito, guk ez dugu hauteskundetako emaitza ezin dugu erabaki, hauteskundeak izango dira eren moduan, baino ez inori okurritzea, guretzat estrategikoak diren azpiegiturak utzea. Eta hori da pixka demandaren laburpena, ez? Iñakik niri jartzen digute lehenik eta behin argazkian atera ginerako, neurtua delako, baino batez ere abisua HT-arekin zertatzen ari da. HT-arekin txiste bat dirudi. Izango zen, kamioiak erretidotik entzeko, merkantzia garaiatzeko, inoxente egunean esaten dute kontrakoa, eta zera una inocentada esaten dute lehendakariak. Milaka milioi euroko azpiegitura eta zaizean, eta zera una inocentada, baina zer dira daia jokatzen. Norbaiti okurritzen bazaio noizbait, HT-aren kontra, edo berdintzait, Metro Donostialdea, edo pasantea, ez dakit azpiegituren kontra, norbaiti okurritzen bazaio, horrelako zerbait egitea, badakizu. Seinta pertinente. Eta kalte guztiak zuri jokatuko izkizu. Zein da guapoa edo guapa bere burua jartzen duena hor, eta esaten duena hau ez da posible, hau ez eginda dago, astakeri bat da ekonomikoa, ingurumen aldetik astakeri bat da, hau bertan berarrituko da. Nork egingo du, nor gauzartuko da, horretarako egiten ari dira hau. Horregatik nik esaten dut, ja ez dela gure kasua, ja ez da Iñakitan nire kasua ez dakit nola berituko da pertsonal mailan, baina hortik aratago joa. Hau, honek eragiten dugu guztioi. Eta honek, suposatzen du behar dugula hurrengo legegintzaldietan udaletxetara goazenak, baina udaletxetara ez goazenak ere herri mugimenduak, denak esku loturik egongo berala. Azkenean, onartzen dute, edo asumituta dakate, manifa potente bat egitea, egin manifa bat, asumituta daukate, kontrakotasuna sortzen dutela, baina gero ja no toques hueso. Egin onaino, baina gero egiten bizi. Eta zu baldin bazaude instituzioetan, nahi duzuna egingo duzu, baina gure politika ekonomikoak aurrera eman dutuzu. Zu egonda ere, gure ere eman dutuzu. Bestela, hau dukazu. Eta nik uste hori dela, gu guztiok hartu behar duguna, ostras, hau ja oso grabea da. Hau ja ez da Ainhoa Iñaki, hau ja da gu guztion kontrako eraso bat. Eta barrakorriak zergatik dituzte aspaldi. Así que, animo eta eragiten hasi behar dugu.